Lantzeko 8koan 2 pausu ikasi ditugu. Lehenengo pausua bueltena da. Eta bigarren pausua aurrera eta atzera. Pausu bakoitza 2 aldiz errepikatuko dugu. Eta gogoratu ere, dantza hau borobilean dantzatzen dela. Prest! Lehenengo pausua. 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, amago, eta 1, 2, 3, amago, eta 1, 2, 3, amago, eta 1, 2, 3, berriz. Bigarren pausua. Aurrera, aurrera, atzera, atzera, amago, eta 1, 2, amago, eta 1, 2, berriz. Lehenengo pausua. Berriz. Bigarren pausua. Berriz. Praktika dezagun orain, pixkat azkarrago. Prest! 1, 2 eta 3.